Arratsaldeon, buenas tardes, Enei. ¿Qué tal estamos, ongi? Bai. Bueno, azkenean ailegatu da horren bertze espero ginen eguna, dela Gabon gaua. Eta horren seinale hemen ditugu Lentzero eta Mari Domingi, urrunetik horriek, urte guztia pasatu dute mendien, landalan. Horren kontatuko dakute pixke bat dola gantzazkien egin. Ongi etorri lehenbiziko gozari izondora eta bereziki izondako zarretxera, eman berdegu txalo handi bat favorez. Bai, ikusi dugu hor beti egatzen zuen karro opariz gainezka goten dela, baina ez dakit hauten ikatzen dut egin duzuen, nola portatu diren elizondarrak orokorrean. Bueno, Franco ongi, bai. Urtero bezala. Bata bertze pixke gutxo, baina ongi, neko bako. Pero pentsatu dut eskertuko duzela bi izatea, Lentzero baina nire laguntza, beharrezkoa gaurratzean, bai. Ez da bakarrik eskutitza bildu, aurren eskarik entzun, oparen prestatu, atxean ere faena edera baduzue, etxezetxin bildu zaten. Bai. Eta horrela azpien batzen dugun tragoskara eskertuko da. Bai. Etxe bakotxan, tragoskara bertzea, ez da txarrizetan. Balte berena, atxekoa. Energia. Bueno, bero atxean ilusio hundekin erikiko dugu zelutzitako opariek. Hemen bertzik izaletxean bien goxantzeko txokolatea eta bolloak ikarri dituzte. Que mañana para que desayunéis, intentemos bien el día de Navidad, traer chocolate con bollos. Así que les estamos muy agradecidos, ¿verdad? Eso es. Bueno, zeagatik eta Bueno, cuadrilla, vamos a agradecerles que hayan venido hasta aquí, ¿o qué? ¿Sí? ¿Sí? Vale. Han traído chocolate mañana para desayunar. María Josefa, sí. Espera, pixketan. Ulartu garbia dago. Forma de J. Egotea
no le gusta para otro. Vale. Vieni, poi aspetta. Ya, Briko baztan, pinturan eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan. Lino Plaza arkitektura proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zahar berritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa.
quiero salir con el lencero y María Domingui. Ikatza gero. Nire egile, no? Nire egile. Lencero Hartu lencero Ditugu arrazki baten, arrazki bat. Bai, venga. Irantzu, torri. Ze pena liberoko kotxe.
Briko baztan, pinturan eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan. Lino Plaza Arkitektura proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zahar berritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa. Berri golentzera eta mariko amikik. Egun kaskarra dugu gaur. Zaketa aitzen den, aitzen duzuen? Ez da aitzen. Eta aitzen. A ber, horren aitzen da? Bai, bueno, ongito horri edenei, esker mile tortzeagatik, kolako denbora kaskarrunekin, baina bueno. Horrein elizenduko aurbetzuk bertso batzuk kantatiko azkitzuten, horren nahi duztuenean, goititzen lan zute. Buelta mango duzu eixen, bai. Nintzu medio, nahi zinen, bai. Erasun diola. Ira. Olentzero Domingi, ongi etorriak, amets hauek eskatu nahi dugu betiak. Gero afari handi, arraintxu eta behin, goxoa baldin bada. Badira bertzesei, postretako daukagu etxeko turroia, polborona ere.
denei. Orain ingo dute, bueno, urbilduko gara, barkatu bai. Hogeita lauan bertxozka kantuz, alaitzeko herri guztia. Begia mina hartzeko ere, kalia dago argilegia. 50 pertsonentzako egiten dugu afaria. Kontuan izan ez dagoela, denentzako janaria. Kontsumoakin amain ezagun, zaindu planeta maitia. Bueno, orain bandako ingana urbilduko gara, kantu betzu joko duztela, orden, bali baduzue, ingozute pasioa favorez aletzeko eta marido neki amartide gango estantepera.
Eta txintxoak izan zate? Bueno. Bai. Eta ostotzen, eta... A ber, zerki ganda gaur guztia? Gaur guztia, bastante... Gaur zara. Bueno, da, lan hau izan duzu? Urtero bezala, ez da hola espezialitzen, hori, indugu, Ja, rekorrido luzi izan dutoa, esantzaren duzken, garzo batzuretak ematik gazkiezute, osatu zu ere. Solastu naiz hautsi etxeko atea, dena kasualitatea. Jotailua kanpinak, puzle edo ipuinak, haunitze edo eta gutxi, baina ikazik ez utzi. Bientzako bizkotxoa prestatu dugu goxoa, naiz batzutan egin broma, gara neska mutilona. Egia zein ezurra, pinotxore sudurra, hau da gure agurra, txurro eta txokolate. Creo que va a venir marido Mingi en este capítulo así, ¿vale? Zurain. Zerbait ezagatik, izala? Seguraki. Esperamos aquí, ¿vale? Me esperáis aquí. Ahí. Briko baztan, pinturan eraberritzetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak.
Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan. Lino Plaza arkitektura, proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zahar berritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa.